We live in a town called Beasain in Gipuzkoa. It's a town that takes many steps forward to solve the problem of gender equality. In Beasain, every 8th of March, we prepare some activities. For example, in the year 2021, the feminist group of Beasain organized a program to celebrate International Women's Day. It is a very diverse program with film screening, documentaries, short films, theater, lectures, book presentations, all focused on women. All initiatives are divided into three main themes: historical memory, gender identity, and the woman's power in the village. We have made a lot of progress, but it's been hard for us to get there. Until 2020, all the mayors of the town were men. But in 2020, we changed mayoress, and Lady Artola had been taking the role of mayoress. Leire was born in Andoain in 1967. Her family has experienced politics very closely, so she decided to take another step, and in 2011 she became a councilwoman of Beasain. Beasainen lehenengo emakume alkate izatea tokatu zait, hori hemen Beasainen nolabait berria, baina, inoiz orain arte gertatu eztan zerbait da, eta bai, gerturatu zait jendea, batipat egia da emakumeak gerturatu zaizkitela, esanez benetan pozten direla, Beasainek behingoz emakume alkatea duelako. Gerturatutakoak esan dizut gehienak emakumeak izan dira. Nola hartu duten, esango nuke pozik. Eta nik ere, erronka hau hartzen dut ez emakumeen izen aldetik, pentsatzen dudelako bai gizonezko eta bai emakumeek horrelako karguak inolako ezberdintasunik gabe bete ditzaketela, eta nik alde hortatik normaltasunez hartu dut, ez? Egia da, niri tokatu zaitela Beasainen lehenengo alkate izatea, zorionez beste herri batzuetan da emakume alkateak baditugu, eta gure helburua izan behar du, geroz eta gehiago baino, izan emakume edo izan gizonezko, denok bere balioan aurrean baloratuak izatea. Eta berdintasuna hortan datzalako. Genero berdintasunaren inguruan, Beasainen ere beste hainbat tokietan bezala aurrera pausoak eman dira, baina oraindik ez dira nahikoak, ez? Esango nuke, Beasainen beste hainbat tokitan dauden berdintasun edo ezberdintasun berberak sentitzen ditugula. Horretan, adibide izan daiteke da, adibidez kirola. Emakumeak kirolean izan ditugu aurrera pausoak, Goierri eskualdean, Goierri Gorri bezalako futbol talde badaukagu, emakumeen taldea dana, eta horrek nolabait bermatzen duena, nolabait adinez adinkako ekipotan neskak futbolan jolastea. Futbola esaten dutenean, hemen Beasainen BKL eta beste hainbat kirol elkarte ere baditugu, emakumearen presentzia nabaria dana. Baina denok dakigu, ez? Hemen edo kanpoan maila batetik aurrera edo maila hortara iritsi arte ere emakume izateak ezberdintasunak badituela kirol munduan. Bestalde, beste adibide bat aipatzearren, datorren azaroaren 25an indarkeriaren matxistaren aurkako nazioarteko eguna edukiko dugu, ez? Eta horren baitan antolatu dugu, bideokonferentziz parte hartuko du Aitana Sánchez Gijón, Espainiar aktoresak, eta berak nolabait aldarrikatu nahi duena da, emakume izanik eta adin batetik aurrera lortzen dituen paperak lanean izaten direla bigarren mailakoak. Gizon batek nolabait adin batetik aurrera ere protagonista lanak egiten baditu, emakumeen atalean paper sekundari edo bigarren mailako paperak izaten dituztela normalean. Horrelako seinaleak esaten digute, berdintasun hori lortzeko oraindik ere hainbat aurrera pauso eman behar ditugula, baina horretan gaude eta ea pixkanaka aurrera joaten dira. Genero berdintasunari buruzko jarduerak antolatzea garrantzitsua eta ezinbestekoa dugu, ez? Izaten ditugu horrelako egun bereziak esango dugu, martxoaren 8 inguruan edo azaroaren 25 inguruan, egunak ezberdinak dira, baina nolabait emakumeari edo berdintasun horri egun eta ekintza ezberdinak antolatzen ditugunak, ez? Zergatik dian garrantzitsua, azken finean sentiberatze eta sensibilizazio lan bat beharrezkoa dugulako. Denok berdin nahi badugu, berdintasun hori baita ere zuen adinean hasten da, ez? Azkenean, zuek orientazio saioa jasoko dituzue, jakiteko etorkizunean zer ikasi nahi duzuten, eta
Importantea da, jakitea gaur egun emakume zein gizon lan guztiak egiteko gaitasuna dugula eta ez dagoela ezberdintasunik. Eta askoetan pentsatzen ditugu sektore batzuk emakumeentzako sektoreak izan daitezkela eta beste batzuk gizonezkoentzako, eta hori ez da horrela. Bai batak zein besteak edozein lan egiteko aukera dauka eta edozein formakuntza jasotzeko aukera. Orduan, genero berdintasunaren inguruan sensibilizazioa ezinbestekoa da eta zuen adinean hasten da, ez? Azken finean konturatzeko etorkizun hortan ezberdintasunik ez badugu nahi, zuen adinean ere ikusi behar dezutela ezberdintasun hori edo berdintasun hori edukitzeko ze pauso eman behar dituzuen. In conclusion, in our town has been well received to have a mayoress. Mostly the women of the town are happy. Regarding sport, Beasain has been taking many steps forward because we have a girl football and basketball team, and that's something good. Also, it's very good to have activities to celebrate International Women's Day. Unfortunately, we have to continue working hard in gender equality. It's so important to sensitize, especially young people.